Zure izena da? Elene. Elene. Zure izena? Iker. Iker. Zenbat urte dituzu, Iker? 8. 8. Inoiz, lo hartu alduzu eskolan, Elene? Ez. Igual, konturatu gabe bapaten Ez. horrela egin duzu. Ez. Ez dizu sekula, ez? Horrela pixkat itxi ere ez? Ez. Horren, sartu, itxoi. Kalibratu inbar dut, pixkat, kalibratu. Eta, horrela normalen gezurrak eta botatzen aldituzu. Bai. Txiki batzuk. Horren gauza bat inbar dut. Traoska bat hartu gara. Eta honekin lasai. Honekin ingo zea lasaitu. Egin lasai. What color is my betaurrekos? Red. Red, oso ongi. Red. Red. Red, oso ongi. Medikura joatea beldurra ematen aldizu, Iker? Pixka bat. Pixka bat, normal. Askotan joaten altzara? Batzuetan. Batzutan. Baina zu sasoiekoa zea, ikusten da. Izak horrela pixka da, ber? Bo, zuketzo medikura joan berri. Goizetan egunero hiria horrazten alduzu, Elene? Despeinada, eskolara. Bakarrik aste buruan naiz horrazten. Ai ba, eta asteburutan zergatik, ez? Que me da pereza. Me da pereza, claro. Gustatzen zaizu zure logela txukun edukitzea? Bai. Baino txukuna egoten da? Bai. Bai, beti txukuna egoten da? Bai. Bueno. Batzutan egongo da? Bai. Ez da zer pasatzen. Etxera iristen zarenean ez ezer egiteko esan alduzu inoiz. Oso nekatuta nago ama, Ez. Igual egun batean esan duzu. Hau ja kalibratuta dakat. Berriro ingo izut porziak aso galdera. Bale? Etxera iristen zarenean, ez ezer egiteko agian esan duzu, oso nekatuta nago, Bat. Bat, deskuidado. Amak esan aldizu, Iker! Kantzontzilu garriak hartu eta aldatu. Eta zuri ez joateagatik berdinak jarri dituzu. Bai. Ez da zer pasatzen. Zure ustez jendeak, Elene, zergatik esaten ditu gezurrak? Berari ez bronka esateko? Esan daiteke? Zuk horregatik esaten dituzu? Bai. Bai. Bronkak ez jasotzeko, hala da. Ez tarriko mina dakat esan alduzu etxean eskolara ez joateko? Bai. Bai. Baina etzen nuen ez tarriko mina. Aluita, Iker. Elene, zederra izango den. Iker, así vos me mata.